Agur esan diote betiko atletiki Eli Ibarra, Iraia Iturregi eta Irune Murua jokalariek. Hiru jokalariok arrasto sakona utziko dute taldean. Izan ere, ezin da ulertu atletiken historia hiru jokalari horien ekarpena kontutan hartu gabe. Bilatu dituzten zenbakiak aipatzea nahikoa da, izan duten garrantzi itzelak jabetzeko. Ibarrak eta Iturredik 15 sasoi egin dituzte, eta 113 eta 101 partida jokatu. Muruak 14 sasoi egin ditu, eta 314 norgehiagoka jokatu. Bost aldiz irabazi du Liga Atletikek, eta guztietan presente egon da Eli Ibarra. Ura baino titulu bat gutxiago dute Iraia Iturredik eta Irune Muruak. Urte hauetan guztietan, unea aste zinasko bizitakoak dira. Izan dira momentuetan denboraldi bikainak, eta gainera ba, saletuekin disfrutatu ahal izan, albe bai, ba, izan da bikaina. Baina batez ere, ba hori, ese bestuarioan egindako lagunekin, egunero haiekin bizitako momentuekin, ze azkenean familiarekin baino denbora gehiago pasatzen duzu taldekideekin, eta hori, 15 urteetan ba imaginatu zenbat jende pasatu den hemendik, eta batez ere horrekin gelditzen naiz. Ba, momentu asko izan dira, ez? Gogoratzen ditudanak, baina bueno, esate baterako izango litzateke lehenengo partidua. Atletiko kamiseta jantzi nuenean, eta bueno, ere sorte aukina ban gola sartzea. Eta gero ba, bueno, liga guztiak bereziak izan dira, eta bueno, gauza asko gogoratzen ditut. Pues es que el recuerdo más significativo que tengo es eso, el primer día del entreno, que mi madre sacándome fotos como una loca, vamos, es el recuerdo así, porque luego llegué al campo y no, la verdad es que no tengo ningún recuerdo, no, tengo como un agujero negro ahí, pero igual es porque tengo la foto puesta en el salón, que recuerdo ese momento como si fuese ayer. Sobre todo con mis compañeras, con las que han pasado, con las que tengo ahora, con los títulos, evidentemente, como ha dicho Ira, también me quedo, pero sobre todo con el trato humano. Bere kirol ibilbideko egun zoriontzeuna bezala gogoratzen du Iraia Iturregik lehenengo liga tituluaren garaipena. Eszenario perfektua zan, une perfektua, San Mames, 35.000 pertsona, lehenengo liga irabazteko aukera, orduan zentsu horretan ba, bueno, oso berezia izan zan, ganera partidu ona egin genuen, irabazi eta tituloa San Mamesen ospatu zure jendearekin. Orduan, izan zan perfektua. Ba, gogoratzen dute partidu osteko baskaria, ba hori apur bat zure jendearekin, taldekideekin eta familiarekin ospatu, eta gero pues, gauean pues, ba hori, zure bebai jarraitu ezu zure ingurukoekin disfrutatzen, hori jaia azkenean pues, gau osoa, gogoratzen du gainera urrengo gunean bi azterketan ituela eta tutorak deitu zidala esanez ba, disfrutatzeko eta azterketak egun bat atxeratuko zizkidatela. Eta gogoratzen du bebai joan nintzenean azterketak egin eta beste klaseetan bebai, bai taldekideak eta bai irakasleek bebai ba, pasatu ginela klase osoa, argazkiak eta haiek ateratako bideoak erakusten. Jarraitzaileen eta taldekideen utzunean nabarituko du gehien bat Eli Ibarrak. Ba, nik gurekin egoten dian pertsona guztiei, batez hemen eta gero Espainiako zelaietara beti etortzen dian ba, peinak eta ba, esatea jarraitzea guretzako garrantzi, oso garrantzitsua diala beti hor ikusteak. Eta bueno, nire konpainerei ba hori, disfrutatzea egunero hemen dakagun dana, instalazioak eta bizitza hau, ze hori ere bukatzen da eta hori esango niek ez, disfrutatzea. Emakumeen futbola profesionalizatzen ari dela argi dute, baina oraindik asko dagoela egiteko.
zentzu horretan, Athleticek bere ereduarekin jarraitu behar duela uste du Ibarrak, eta Robian konfiantza eduki behar dutela Iturregik. Nik azkenean Ibartarra taldean hasi nintzen eta guri etortzen zitzaigun jendia oso gutxi izan, ez? Ona etorri nintzenean, ba gauza desberdina da, ez? Aurten ere telebistan ere hasi dira botatzen bi partido minimo eta nik uste dut hori oso garrantzitsua dela, ba jende guztiari erakusteko, ez? Ba neskek ere futbolean jolasten dugula eta nola egiten dugun ere gure lana. Guk gure eredua daukagu, gure filosofia eta beste urtean erakutsi genuen liga ere irabazi genuen gure gauzekin, ez? Baseuen ere Barcelona, Atletico Madrid, Valencia, badakabela kanpoko jendia, baino guk liga irabazi genuen, así que berbera egitea jarraitza. Nik nahiko jarraitzen dut bigarren taldea, ze haiek bai jokalari batzuk entrenatu ditu teknifikazioan, eta bueno, pazientzia apur bat eduki behar da, ze bueno, pues generazio oso onak izan ditugulako eta tituluak irabazi ditugulako, baina bueno, apur bat pazientzia eduki behar da jende gaztearekin eta bueno, gero konfiantza eman eta nik uste dut irtengo direla jokalari onak, ze ikusten dudalako Arrobiak ondo funtzionatzen duela.